da kirten landu politia daukana? Ez. Eskora ona da, ebakitzen duna. Ebakitzez gain politia bada, mila bidero be. Baina politiatasunean eta aizkoran bertan ez dago. Dago, aizkora horrek kanpoan, aizkoratik kanpora zer egin lezaken hortan. Eta hizkuntzan, berdin pasatzen zaigu, hau da, xedea lortzeko balio duna. Hau da, zuzentasunak arauetan bilatzen du kalitatearen klabea. Jatortasunak tradizio eta zenean. Ondo, baina ez, zerbait lortu nahi balin badegu, azkeneko tristea da, baina postpixkate hartu du gure tristuran jakin ditugunean azkeneko inkesten berri. Nola, azkeneko urteotan euskararen ezagutza, hola, igodan, eta erabilera aldiz, hola, igodan. Erkidego autonomoan. Erkidego autonomoan, bai, bueno, bestetan okora gode. Esan nahi dut, hizkuntza jasotzen duen euskara ikasi duen jendeak zergatik ez du erabiltzen euskara. Oso erresa da, jende larrion, eta gaina gu ikastolatik, ikastola kumea da, baina ikastolatik pasatu gabeko jendea behiratzen dugu gure semea labit, esaten du, oi, putakume kuadrilla hau. Osea, gure kaxa inber izan du alegina, eta bila ze jatorragean, eta beti euskeraz. Eta hau, dena eskura ematen zaie, eta zer, eta jode, gelatik irten orduko, erdea, zaidi jota fuego, eta gozatzeko, eta entzuzazu Euskadi gaztea. Ez? Penitentzia bat, pero... Bueno, gu 6 hilabeteko penitentzia egin behar izan dugu, horko euskera konpuntzen edo, ari geha. Bueno. Bai, igarriko diozu, halako baten. Desastre bat. Orduan, ze gertatzen da? Ematen zaion euskera, eskolan mintzat, eskualtegietan hori gaina pixka jasona egin duke. Badakigu, zuek hori badakizuela. Eta lehen esan dizuet, gu zerbait egitekotan zuen kezka pixkat ordenatu izango litzateke, eta beste referentzia batzuk eman. Ez gea predikatzen ari, badakigu nun predikatzen ari gehan, baina bueno, ezin dugu ebitatu pixka berotzea gaiza gotea ziten denean. Orduan, zuk egiten badezu adibidez, eskolan, gaurko ikasgaia izango da hitz elkarteak, ez da posible 13, 14, 15 urteko ume, neska mutil batek, horrekin entusiasmo minimorik egitzea. Hau da, debekatu inbarko litzateke helburua hori izatea. Ez dugu esan nahi ikasi behar estenik ze hitzek duten atxea eta nola elkartzen dien hitzak. Baina esaten duguna da, horrek ezin dula helburu izan. Eta asmatu behar dira gauzak, hori helburu ez dela hori ere lantzeko. Baina jendea motibatuta, gustora eta aspertu gabe dagoen hortan. Orduan, hortan adibidez, esan beharren, sustantibo eta gero segun ze hitz elkartua osorik, ze genero gramatikalekoa dan, horrek markatzen du, erroa, una cosa horrorosa, inuri. Bueno, horren ordez, adibidez, gauza hori pixka landuta daukagulako, hitz elkarteak ikasteko, asmatu liteke sistema bat, da, esatea, gaurko edo aste honetako ikasgaia da elkar iraintzea. Eta seguru, 14 urteko umek, printzipioz behintzat, adiago ongo direla. Hau da, zer da iraintzea? Iraintzea da, euskararen hizkuntza sistemaren barruan ez dagoen helburu bat. Hori da egokitasuna. Xede bat hizkuntzaz kanpo. Eta gero, dudagarria izan liteke eskolak irakasi behar duen iraintzen, edo familiak lagundu behar duen iraintzen ikasten, ez da? Baina gure bezalako hizkuntza gutxitu batean, akaso bai. Esaten degularik, hori zuzentasun usean oinarritzen dela irakaskuntza gaur egun, eta bar, eta segurazki hegoaldean gehiago, iparraldean baino. Iparraldean beste gauza desente lantze dute hegoaldean lantzen ez dena. Badirudi parregarria dela, baina guk esperientzi pilotuak martxan jarri ditugu. Eta ebaluatu ditugu ila 200 ume 13-14 urtekoak eta D eredukoak, eta gipuzkoarrak, eta ez zonalde bereziki erdaldunetakoak, zarauzkoak, hernanikoak, ordizikoak eta irungoak. Eta zuzentasuna soilik ikaste dute
Eta hala ere 14 urtekin ni naiz eta etorri 117ak nahastu egiten du, Osea, berdin zaila atxenun jarri. Baina normala da. Ze ariketa egiten dituzte? Ajola etzaizkien ariketak. Ajola etzaizun ariketa batean atxe edo zein tokiten jartze duzu. Guk zilipurdikatu nahi du, desente irauli jartzen genuen, baina nola gobernuan azan gero aldatu ingen du nitza. Errotik aldatu esan genuen. Bai. Desente zilipurdikatu nahi dugu. 12 urteko umea etxera etortzen denean eta esaten duenean aita egin behar dut idazlan bat ostrukari buruz. Esate jozu, eta ez tekasmatzen da, ez. Eta, bueno, mutiko neskatua pixkat animatzeko lehenengo gauz esan behar da, irakaslearena da kulpa. Eta egila da. Ostrukari buruz ezin dalako lan batein utzean. Esan egin behar zaiolako. Eta lan hau da, ikusteko internetetik informazioa biltzen dakizun. Edo lan hau da ikusteko zure arreba zaharraren papelak gordea daudena bilatzen dakizkitzun. Edo lan hau da, gero klaseko lagunen aurrean ahots goraz irakur dezazun. Edo lan hau da, gero ikastolako aldizkarian publikatzeko. Osea, helburutik kanpora egiten dira landanak. Ostrukari buruz, idazlan bat. Ez, nik esan nion, nire mutikoari hemendik aurreak galdetu handera inoiz zertako den. Porque baldin bada adibidez, lagunen aurrean irakurtzeko, eta zuk, zure ustez, baldin badaukazu gelan serio fama, komeni zaizu bi edo 3 txiste sartzia. Ostrukari buruzko idazlanean. Bai? Eta ez alde hola funtzionatzen bizitzan denok. Holaxe funtzionatzen dugu. Beti helburua eta bitartekoa kontutan hartuta. Eta eskolak irakasten die erabat kontrakoa. Ostrukari buruz eta idazten du, eta gero igual lagunen aurrean irakurri behar du, ezta? Eta berak ez daki irakurri behar duela. Eta egiteko momentuan ez du hori eintzat hartu. Ostrukari buruzko agindu hori eman zuen irakaslea hala ere, zehoze bada. Ze gehienak udaberriari buruz agintzen dute ditia. Orduan, gutxienez, ostruka pensatu du. Orduan, bada zerbait. Baina, hemen gauden ze hartan da, gu esaten duguna da, nahi balin badugu sortu dan deskalabro hori, ezagutzaren, eta desertzio, eta erabileraren arteko desertzio hori, nahi badugu, ez da nahikua kanpotik tarteka publizitate kanpaina zoroak egitea. Euskeraz, eta egizu euskeraz gurea data eta holako gauzak. Ez, euskerak berak, umek, gaztek, ez badu somatzen, euskerak zerbaiterako balio diola, segituko du desertatzen. Ez dut esan nahi, dena egokitasunatik jarrita, jazta. Badakigu, kondizionamentu politiko, soziolinguistiko, baina hori hortan espertoak ikeda. Baina esan dugu, hori dena egin behar da, baina hau egiten ez badugu, jai daukagu. Hau da, ez badugu euskera tresna moduan jartzen, orduan jai daukagu. Donostian Antiguo ez da Euskal Herriko zonarik erdaldunena. Nik Antiguoko berri dakit, eta Antiguoko D-ereduan dagoen mailaren berri. Gero semearen gelan, uste dut, 3 etxetan bakarrik zeudela 2 gurasoak euskaldunak. Eta alare eskolak egiten du, euskararen paraisoan bagina bezala. Alegia, ume horiek, falta dute hasieran aipatu duen kezka hori. Ume horietako batek hartzen du muturreko bat bizikletaz, eta hurrengo egunean kontatzen du matematikako problema bat kontaten ariko baliz bezala. Osea, jakin arazi egiten du, baina ez da kapaza, gertakizun edo pasaiz horrekin, lagunak ordu erdi bat enteten itzeko. Ordu erdi bat, hori da Jose Agirrek egingo lukena, edo Imanol Lazkanok. 5 minutu ere ez, minutu bat ere ez. Atzo erori nintzen bizikletatik. Hartu nuen, kriston hostia. Zein eparra ingudu horrekin.
Utzi duzu estropozo nola egin zuen kontatzen zahar bati, azpitiko zahar bati edo oinatiko bati. Ikusi duzu, nola ikusi ingo duzun erortzen eta parre ingo duzun, han bertan bazeunde bezala. Bueno, egoera hori dalarik, hau da, gauza funtsezkoenetarako, inun espadaukate, inoiz espadute ikusi, euskararen alderdi, tresna alderdi hori, alderdi gozagarri, erabilgarri, eraginkor hori, ez dagoate motiborik euskara erabiltzeko beri bizitzan. Eta joango dira, zerbait, oin Euskadi Gazteak hortan egin dugun analisi bat izan da adibidez, SMS-ak, mensaje mobilekoak, 7 bat aztertu ditugu, eta, konklusioa da. SMS horietan egitura sintaktikoa euskarazkoa da. Gutxien balio duna. Oain, agurrean diosala, hasierako diosala, eta gero bukaeran egiten den esklamazioa, hau da, mezu horietan dauden indargune zerbaiterako balio dutenak, ze agurra balio du markatzeko nien naiz hola estandarra, ni grazioso, postmoderno, fin, hola naiz, orduan, hola par de locas, eta, holako, saludo guztiak, hau da, indargune guztiak erderaz daude, zergatik, dereduko umek atera ditugulako, euskeraz bakarrik ikasten dakitela, baina erderaz bakarrik gozatzen dakitela. Orduan, hori antiguon hala da. Eta ez dut uste asko hobeto egongo direnik Tuteran, edo Lizarran, edo Bizkaiko zenbait zonaldetan. Hau da, zer kristotarako hola dauden egoera komunikatibo hortan, gaitasun komunikatibo hain eskasa duten ume hoiei, 16 urtekin o 17 ez da gizien badien, bigarren batxillerra egiten dutenean, zer dela eta kuatrimestre oso baten ikasi behar dute Schubereraren ezaugarri morfosintaktikoak. Zer dela eta? Euskararekiko, berez ez die balio ezertako euskerak. Eta horrez gain, ikasi behar dute gauza batzuk, algebra purua direnak. Eta adibide bat besteik ez da. Holatxu gabiltza, eta, hemen kontatzeko kontua da, inori esan, baina proposatzen dugun irautza honen barruan hainbat erokeria tankerako proposatu litezke. Eta ni behin baino gehiotan pentsatu izan dut egia da, Joserrak esan duena, ni ikastolako umea naiz. Eta oso garaiz iritsi zitzaigun guri, Xabier Txo eta Martin Txilipitu eta bukatu, eta EGB-ko 5, 6, 7, 8 mailetan, nola ikaste genuen daukat goguan. Anaia eta Edelbibesekin, eta testuak gaztelera zian. Eta gainerako dena euskera zen. Bai ikaskiden arteko komunikazioa, bai irakasleen esplikazioak, eta bai irakasleekiko komunikazioa, bai gela barruan da bai gela kanpuan. Bakit erokeia dela eta editorial gasarretu ingo zaizkidala, baina nik jarriko nituzke testu danak inglesez. Bakit 20 urtean lan egin dela testuak euskeratzen, gero ulertzen zaila dia batzuk, baina jarriko nituzke testuanek inglesez. Guk espainolezko testuekin ikasi gendun la publiografia de Leorot horiek. Publiografia, nola zen? Publiometria eta... Guk gazteleraz ikasi diren itun horiek. Guk ez genekin atzeko ezur hauek ornoak direnik, bertebrak deitze genion. Baina ondokoakin azarretzen ginenean, esaten genio, pasaidar nire regla, bestela bigarrena paretak emangoik. Eta bigarrena paretak emangoik oso amenaza fuertia da. Pum, ikusi iten da. Guk hori genekin egiten. Ez genekin azen bertebrak ornoak zirenik. Hizkuntza zer da? Ornoak deskribatzeko, o ondokoa amenazatzeko. Nagusiki ondoko amenazatzeko, ez da? Gaur egungo ereduko dene dakite ornoa direla. Baina apenas inor dakin ondokoa graziaz mehatxatzen edo maite minduarazten edo pentsatu arazten. Gaur esango dudan, andereño dauzkagu 17 orno. Y te voy a dar 2 hostias si no me devuelves la cartera. Bai, neurri hortan gaude, Neurri hortan gaude. Hortan txe. Orduan, egin dezagun euskara gozagarri o alda dezagun txipa, bestela...